Iñigo Urkullu lehendakariak aurkeztuko du gaur Eusko Jaurlaritzak prestatu duen bake eta bizikidetzarako plana. Legedi osorako da 2016 arte eta helburu nagusia mikroakordioen bidez lau familia politikoen arteko akordioak lortzea litzateke. Akordio zabalak lortzea zaila izango dela iritzita. Iraganaren hausnarketa kritikotik abiatuta, orainaldian egin beharreko funtsak finkatu eta etorkizunean antzekorik gerta ez dadin egin beharrekoa zehazten du planak. Etaren indarkeririk gabe 50 urtean egiten den lehen bake plana da. 3 xede nagusi ditu, 3 mikroakordio eta 18 ekimen zehatz. Lehenik, iraganaren irakurketa kritikoa. Bestalde, espetxe politikan egin beharreko aldaketak, nahiz eta Jaurlaritzak ez duen eskumenik gai honetan. Biktimen alorrean ere zenbait proiektu aurkeztuko ditu, aitorpena eta erreparazioa emateko ekimenak. Azkenik, bakea indartzeko balioak finkatzeko neurriak zehazten ditu. Eusko Jaurlaritzak zirriborroa egin du, baina eragileen ekarpenetara zabalik dago. Udan behin betiko onartu beharko da. Gaur lehendakaritzan aurkeztu eta asteazkenean Jonan Fernandezek elkarte eta eragileei azalduko die Bilbon. Jaurlaritzak baieztatu du Aintzane ezen arroa hasiko dela aholkulari lanak egiten, bakekintza eta bizikidetzarako idazkaritzan.